Gaur Jesusen bataioaren jaia ospatzen dugu. Joan zen igandean, agerkunde egunean, urrutiko jakintzuei azaltzen ikusi genuen Jesus. Gaurkoan gizon heldu egina, Jordan ibaian ikusten dugu eta aitaren ahotsa entzuten. Bere jainkoaren seme dela adierazten eta berari jarraitzera dei egiten. Zutik badazi egitezen ospakizun hau, abestuaz, Kristorekin gu fede bera. Kristorekin gu fede bera, bataio bera, bera jainkoa, guztien aita. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon eta ongi etorri ba, igande hontako eukaristiara, jaunaren bataioa. Gero ikusiko dugu zertzan, Jesusentzat, zesan nahi duen, ospakizun honek. Baina, guk ospatzen dugu gaur hori, eta aldi berean, geure bataioa ere oroitzen dugu, ze gure bataioa Jesusena da. Ez daukagu beste bataiorik urez eta espirituz, asuz. Jesusen bataioa. Hori oroituko dugu gaur ere. Eta eukaristia zieran hori, gure bataioko udak oroituz, uda zirtatuko dugu gure buru gainetan, baina hori, sentitu zuenetan gure bataioaren eskerrona.
Eta erruki dakigula, jainko guztiz ona. Eta gure pekatua barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jainkoari, Bakean lurrean gizonari. Aitza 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 zeruetan jainkoari, bakean lurrean gizonari. Zutik, mesedez. egin dezagun otoiz. Jainko aita on eta betierekoa, Kristo Jordan ibaiko uretan bataiatua izan zenean, goraki aitortu zenuen, Espiritu Santua haren gainea bidaliz, ura zela zure seme maitea. Emaiezu uretik eta Espiritu Santua gandik jaio diren,
zeure seme alabatzakoei, zure maitasunean irautea beti. Zure seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan Pedrok honela esan zuen: garbi ikusten ari naiz, jangoikoak ez duela bereizkeriarik egiten, baizik eta onartzen duela haren beldur dena eta zuzen dabilena, edozein herritakoa dela ere. Berak bidali zien Israelgo semei bere hitza, eta guztien jauna den Jesukristok ekarriko zuen pakearen berri ona eman zien. Badakizue zer gertatu zen, Galileatik hasi eta Judea osoan, Joanek erakutsitako bataio ondoren, Nazareteko Jesusena alegia. Jangoikoak Espiritu Santuaren indarrez gantzutua eta on egiten eta deabruak hartutako guztiek sendatzen igaro zena. Jangoikoa harekin baizegoen. Jaunak esana? Zutik prestatzen gera, Evangelio Santo entzuteko. Aleluia bestuaz. Auna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zure jauna. Aldi hartan, herria kezkatan zegoen, eta beren baitan galdezka. Juan ura, ez ote zen Kristo bera. Juanek honela erantzun zien guztiei. Nik urez bataiatzen zaituztet. Baina badator ni baino ahaltsuago dena. Ni ez behin naiz inor haren oinetakoen lokarriak askatzeko ere. Harek Espiritu Santuaz eta zuz bataiatuko zaituzte.
Herri guztia bataiatzen ari zen batean, Jesus ere bataiatu egin zen. Eta otoitzean ari zela, zerua zabaldu zen, eta Espiritu Santua jetzi zitzaion gainera oso iduria. Eta zeruko mintzo batek honela esaten zuen. Zu zera nire semea, nire maitea, zugan dut atsegina. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Esaten ari geran bezala, ez da. Jaunaren bataioa ospatzen dugu. Eta jaunaren bataioarekin amaiera ematen diogu, liturgialdi batei, ez da, eguberrialdia, epifania, horrekin izten da ez da, aldi hori, festa honekin. Eta, liturgialdi guztik, ez da, baina hori izan da. Abendu, eguberrialdia, epifania, ziklo bat, parentesi hori izten da. Eta, asko falta, berriz, beste ziklo bat hasiko gera, garizuma, paskoa, ospakizunak, kristau liturgia, eta guk egiten ditugun ospakizunak. Alde batatik jangoikoari eskerrak emateko da, Jesu Kristogan egindunagatik, hori bai. Liturgiak badu hori, jainkoari eskerrak eman. Eukaristia hori da. Baina bestaldetik, liturgialdi hauek lagundu behar digu, hortarako dago, gure fedea eta itxaropena sendotzeko. Eta Jesuseri estuago lotzeko. Lagungarri bada, liturgia hortarako da. Ospakizunak hortarako dira. Ez da ritualismo huts bat, ez da hori. Hori izango balitz, litzak ezarra izango. Estetikoki igual izango genuke ze politio, ez dakit. Baina ez, laguntzeko, kristau bizitzari laguntzeko da. Orduan galdera da, amaitu dugu, eguberrialdi hori, galdetu beharko genioke gure buruari, benetan lagundi digun gure itxaropena sendotzen eta gure Jesusekin gehiago lotzen. Galdera da. Gero, Jesusen bataioa, azken batean horixe da, Jesusen bizitza publikoa hasten da hor. 30 urte, ez dakigu ezer. Ezaguna izango zen Nazareten noski, baina ez dakigu ezer. Baina, oain, hortxe hasten da Jesusen, orduan izan zan ezaguna bizitza publikoa, 3 urte. Bataioarekin, hau daba Jordani baia jun, antzegon movimentu bat, Joanen inguruan, hautza horbildu zen bera ere, eta han zerbait gertatzen da. Benetan, esaten duna, norden Jesus, bere nortasuna, bere izaera. Eta judutarrek egiten zuten bezala. Era modu hortara esaten zituzten gauzak. Guk igual ez gendukeola esango, baina haiek horrela esaten zuten. Eta esaten digute horixe, zerua urratu zela, eta uso idurian espiritua jetxizala Jesusen gainera, eta abots batek esaten zuela, zu zera nire seme maitea, zugandut nire atsegina. Hitz hoietan esaten ari zaigu, azken batean, nor zen Jesus, Espiritu Santuak gantzutua. Pedro, apostoluak beste modu batea esan du. Entzun dugun aurreneko irakur gaian. Jangoikoak Espiritu Santuaren indarrez gantzutua, esaten du Jesusena, ez da? Galilean hasi zan hau. Espiritu Santuaren indarrez gantzutua.
Eta hon egiten eta guztiak sendatzen igaro zena. Hangoikoa arekin bai zegoen. Hori esan zaigu baita ere evangelioan, ez da? Zerua urratu, abots batek esaten digun orden Jesus. Bere egitekoa. Ederra da. Askok ez dute inoiz zerua urratua ikusten, beti itxia. Ez dago ezer. Ez da? Ez dugu ezin da espero hori izan nahi du, zerua itxia, lainotuta izan nahi du, ez dugu espero Jainkoaren presentzi bat, zerua urratzen duena, askok ez dute hori ikusten. Guk Jesusengan hori ikusi dugu, zerua urratua. Jainkoaren agerpena Jesusengan. Beraz, hori da Jesusen, eta hortik, bataio ondorenean, hasten da Jesus bere bizitza publikoa. Esango zaigu handikan, Jordan ingurutik, Kafarnauna juntzala, eta han jarrizun bere bizitokia, Kafarnaunen. Handikan, moitu zan, bere bizitza publikoa. Oroitzen dugu baita ere gure bataioa, berdin gertatzen da. Jaiotzen geranean, ume bat, neska edo mutile, berez, noski Jangoikoaren semea eta alaba dira, jaiotzen geranean, horrela gera. Batzuk ez dute inoiz ikusiko, nola baita esan da, bigarren nortasun hori, nortasun sakonago hori, bai, gizaki gera, persona gera, baina Jangoikoaren seme eta alaba. Zu nire seme maitea zera. Eta bataioan, ume bat bataiatzen degunean, ez dugu esaten, momentu ontatik hasten zera zu Jangoikoaren semea edo alaba izaten, ez, azera. Baina bataioan, ezaugarri sakramentuen bidez, hori adierazten dugu. Berak duen, izaera sakon hori, Jangoikoaren seme edo alaba. Jesusengan gertatu zen bezalaxe. Jesusen bataioa hartzen dugu guk. Batzuk ez dute, ez dira hortara iritsiko, umearen gan ez dute gehiago ikusiko. Ume eder bat, eta horri zaigu mundura. Oso ondo. Baina ez dute paus hori emango bai, baina gainea, Jangoikoaren seme eta alaba da, ez da gurea bakarrik, Jainkoaren ere bai. Hori da bataioa. Gure bataioa, oroitzen dugu beraz, besteena, baken utzi dezagun, bakoitzak euria oroitu dezagun, eta oroitu nola eskerronez, benetan eskerronez, estimatuz, eman ziguten bataio hori, eta baloratuz benetan. Guri ere, Jesus jaunaren espiritua eman zaigu bataioan. Bere testigu izan gaitezen munduan. Hala izan dedila, zuti jarririk, egin dezagun gure sinismen aitormena.
Eta egin dezagun, otoitz eska dezagun jaunaren espiritua. Kristok, jainkoaren zerbitzariak, aitaren maiteak maitasunez begira diezaien bataioa eta sendotza hartzeko prestatzen direnei, edo eruren aurrak prestatzen dituztenei. Eska dezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Kristok, herri guztiak zuzentzeko, jainkoak aukeratuak, jainkoa bihotz zintzoz bilatzen dutenak argi ditzan, aitaren ahotsa entzunarazi eta bataioko uretara zuzen ditzan. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Kristok, espirituak gantzutuak, aitaren asmoarekin leial izan zenak, eman diezaiela bere ametsak zailtasunez beteak ikusten dituzten etorkinei eta beren herritik urruti bizi direnei. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Kristok, seme maiteak, Jordanen bataioa hartu nahi izan duenak, lagun diezagula bataioaren handitasuna eskertzen, jainkoak gizakioi digun maitasunaren doan denez. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, amen. Onartu jauna zeure seme maitearen agerraldia ospatzen dugun egun honetan ekarri ditugun doaiak. Bihur daitezela munduko pekatuak kendu duen zure seme errukitsuaren eskaintza. Errege bizi bai da gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Jauna
eskerra jangoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nun aita beti guk zuri eskerrak ematea, jauna, aita guzti santu. Jordani baiko uretan, seinale miragarriak eginez, izaera berriaren misterioa adierazi diguzu, eta zeure abotsa entzunarazi. Izadiak siniz dezan, geure artean degula, zure seme maitea. Eta auzo itxuran agertutako Espiritu Santoren bidez, jakinarazi diguzu, Kristo, zeure zerbitzaria, poz olioz dantzutu dezula. Guk guztioi berri ona ematera bidalia. Horregatik, zuri jainko guzti zaundi horri, etengabe kantatzen dizugu. Santo, santo, santo. Guztien haiko jauna, Osana, Osana, Osana zeruko jenetan. Osana, Osana, Osana zeruko Osana, Osana, Osana zeruko jenetan. Santu zera bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkitzu bada ogi eta ardu hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala. Ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik. Berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi hartu hauek hartzean, zure eriotza lehua aitortzen, zu jauna etorri.
Horregatik, aita guztiz santua. Zure seme Jesu Kristo gure salbatzailearen oroigarria ospatzen dugu. Nekaldiaren eta gurutzeko heriotzaren bidez, bizi berrira pizturik, zeure eskuinaldean jarri dezula gogoratzen dugu. Eta hori, zure maitasunaren ekintza dela aitortzen. Ura etorri arte. Eta ogi bizi emailea, eta eskeronezko kaliza eskaintzen dizkizugu. Begira, aita ona begionez, zeure Elizaren eskaintza honi. Egizu, Kristoren gorputz odoletan bat egiten dugunok, zure maitasun espirituaren indarrez, zeure semearen gorputzeko atal izan gaitezela, orain eta betieran. Eramazu, jauna zure Eliza, fedearen eta maitasunaren betera. Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta zurea dezun herri osoarekin. Zabalitzazu gure begiak, seniden beharrak ikus ditzagun. Emaiguzu zeure goi argia, hitz eta ekintza egokiak asma ditzagun, nekaturik eta lanpeturik daudenak arintzeko. Egizu, Kristoren antzera, eta haren agindua betez, denen zerbitzari izan gaitezela, eta zure Eliza izan dadila beti, errukiaren etxe. Eta izan gogoan aita ona, gu gaur oroitzen ditugun gure senide hilak. Maria Jesus Arrieta eta Rafael Contreras, hauen heriotzaren aurreneko urtemugan. Eta Rafael Azkue, Jose Urbieta, Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Maria Ángeles eta Rita Zubizarreta, Antonio Urzelai, Pedro Maria Aldalur, Mari Carmen Azkoitia, Brígida Aldalur, Koldo Odriozola, Javier Usin, Patxi Garate, Guillermo Aldalur, Juanita Iraeta, Epelarre eta Azalgorreta sendian hildakoa, Florentino Gogorza, Maria Olaizola, Ramon Altuna, Pakita Itxasmendi, Candido Azpitarte, Rosario Lizarralde, Jose Juan Álvarez de Tolosa, eta emazte Lourdes Larrañaga, eta Luis Lizarralde. Gure senide hauek, zure zerbitzariak, egizu, goza dezatela zure aurpegiaren argia, eta iraman itzazu piztu eran bizi betera. Lur honetako gure ibilaldia bukatzean, argaitzazu gu ere zeure etxean betiko. Han zurekin biziko gera beti, eta Jainkoaren Ama Maria doatsuarekin, apostolo eta martiriekin, eta santu guztiekin bat eginik, zu goretxiko zaitugu eta undietxiko Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Zero eta
zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur, egunotako ogia. Barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi, barkatzen digenu ezkero. Ez gaitzatzu zitentarlian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzen. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eta maiguzu pakea, gure egunotan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eman diezaiogun pakea, elkarri. Ona hemen jangoikoaren bildotza. Ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak. Honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zuen eretxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Jaun errukitsua, doai santu hauez aserik, apalik dei egiten dizugu. Egin gaitzazu, zeure semearen hitzaren entzule zintzo, izenez eta izatez, zure seme alaba izan gaitezen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eta apaizaren bedeinkapena hartu aurretik, eman dezaizkion eskerra jaunari abestuaz, eskerra jauna damazkizu. Eskerra jauna damazkizu, gure gana zerako, bai eta zure Zaiguzu oiko indarra, gozorekin bat egoteko, zenidea ditugun gizona, maitea izateko, zuk erakuzi izkizuna izartea. Lehenero oharra eman gendun, baina berriz esaten dugu. Sakristian daukazuten nahi dezutenak, liburuzka bat eguneroko evangelioarekin eta eguneroko komentario txiki batekin. Bai erderaz, bai euskeraz. Batematek baldin badu ohitura hori, egunero evangelio irakurri eta komentario hemen daukazute sakristian 5 euro balio dute. Eta ostiralero, hasia gaude berriro, otoitz isila egiten arratsaldeko 7:00. Jauna zuekin eta zure espirituarekin bedeinka zaitzatela jangoikoa alguztiduna, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerra jainkoari. eta igande ona igaro.